Limako katedralen ondoan hartza pezpikuaren jauregi historikoa dago. Eta hoxe da gaurkoan ezagutzen eman izu dizu edana. Bi balkoi andaluz ikaragarrik ditu, ala fatxadan, eta e, barrutik ezagutzera goaz. Sarrera ere elegantea da, berez esan genezake jauregia amasei garren mendekoa da. E jatorrizkoa, originala, baita ere pizarrok agindu zuen hau eraikitzea. Baino, zonalde sismikoa denez, behin baino gehiagotan, erori izan da, bota behar izan ditue baitak, e, konponketa pilu ikaragarria izan ditu mendeetan zehar. Eta gaur egun ezagutzen dugun bezala, mila behatzireun da hogeita urtean, esan genezak ere zela o konpondu zela azkeneko aldiz. E, xarrerak, zuzen-zuzenean, bueno, eskailerak hirota, eramaten gaitu kapilara. Eta kapilan hemen Santa Rosa limakoa, eh? beste santa bat hemen perunik maite duena bertako alaba. Eta bertan ere, santo Toribio mogro Bexokoaren kalabera, daukagu kraneoa eh? bertan modu dutan, hola konserbatzen da, harri, harri adminio, hola dago kapilan hain gerutxo batekin gero kalbarioak daude, eta aldare barroko bat, bertako kapila edarrean. Gero kapilatik bagoaz eta ikusiko ditugu, hause da e, jantokia. Artzapezpiku pilo batek hemen egin izan ditue bere otorduk mendeetan zehar. Gaur egun etxea dago museoa bezala, hemen ispilua, eta koadro asko, ogeienak izaten dira, arte kuzkeinokoak, eh? kuzkoko arteko kuadroak. Eh? Hemengo patio moduko edar zenbait eh, despatxo, hau ere izan du dira hola ofizinak, eta hau da hartza bulegoa, eh? izan dakoa, eh? elegantea, kanpoan jendea esperoan egoteko, eta halako eskritorioa, eta izugarrizko eh, silla, hain zu errezko aulkia, eh? biburuko arranoa, egurrezko arranoa daukelata. Hau da, e, sala nagusia, esan genezake, eta balkoitik ikusten da edarki limako plaza de armas. Eh, Osongi ikusten da, oain ez dago apena sinor, konfinamendua eta koronavirusa dela eta itxita eugitzen baitute. Gainekoan hau beti pilpilean egoten da, egoera normaletan, jendez beteta. Eh? palazio presidenziala ere, berta-bertan, bizta-bizten gehatzen da. Hauxe da, e, limako plaza de armas, famatua, e, eh? pizarro fundatutakoa. Eta hau, kanpotik ikusitako balkoi andaluza, bat, eta bertatik e, baita ere ikusi dezakegu plaza de armas kanpoan. Eh? baino dana egurrezkoa da oso polita eta halako bista dauka e, plaza de armasera oso polita. Hau da, beste, bueno, salako tronua, hartzapezpikua horregoten zen, eserita, e, tronu hortan, eta ikusi dezakegu dena egurrezkoa eta lampara edarrak, eh, gauza historiko asko mantendu izan du dira. Eta hemen txe, bertako hartza, zenbait hartzapezpikuren pezpikuren eh, kuadroak, eh, zenbait irudi eh, ditugu hemen. Esate baterako hartza honen abizena goien etxe. Eh, izan du zen, eta hemen egia da Perun Euskal abizen ikaragarria daudela. Euskal jatorria duten jende asko. Hemen pianoa eta beste sala honek du izena Santiagoren sala. Eta Santiagoren kuadroak presiditzen du sala hau. Hau da patio modukoa. Eta hemen ditugu Santotori bioren e, onziak eta bere bajila. Eta beste alden meza emateko eta berak erabiltzen zituenak Santotori biok. Hemen badegu relikia bat Santotori bio eta Santa Rosanak eta jaiotza, eh, aspaldi aspaldiko jaiotza. Iturritxo bat, oso polita, eta baita ere erretablo zaharreko zenbait irudi, eh, egurrezkoak, dena egurrezkoak dira, koadarro edarrauek, alako imagina berezi batzuk agertzen zizkigu eta hause da dena. E, gaurkoan erakutsena izan dizuet, hartza pezpikuaren jauregi historikoa gaur egun ez hemen bizi, hartza pezpikua, baino mende askotan hemen bizi izan du da limeako hartza pezpikua. E, ondo, ondo segi, besarka da handi bat.